Igorreko garbigunean gauz, mankomunidade osoari moten dutxo zerbitzue, eta ona ekarri behar direz, etxean sortzen direzen ondakin bereziak. Hau da, edukiontxitara ezin dizena bota, bai tamainoa gaitik edo berezitasunen gaitik. Hemen aldirez ekarri, elektrotresnak, handiek eta txikiek, telebizio sarrak, altzariek, neumatikoak, orioa eta... Bueno, ingo dugu bizitatxu bet eta zuek ikusiko zue zelan nun eta zelan aldirez itxi ondakin horrek bereziek. Bueno, sartzen garenean, hemen dekuz edukiontzi bi, pantailak, ordenadoreak, monitoreak eta sartzeako. Jarraitu, hemetik. Hemen dekuz ondakin bereziak, arriskutsua dizenak, etxean sortzen dizen ondakin bereziek. Eta adibidez, fluoreszenteak eta bonbilek, orioa, bai etxean sortutakoa, bai kotxean abe bai, kartelen abe bai, pinturak, disolventeak, aerosolak, zurgatzaileak, neumatikoak, eta jarraitzen badugu ametik, gero dauz, hemen dauz kontenedore handi betzuk, pasetan zara kotxeagaz, eta ondakin bakotxa bere lekuen etxiten dozu ez, bitu. Lehenengoan hemen deku ondakin handiek. Sofa, somierrak, mailak, armarioak, jarlekue. Urrengoan dekuz hemen ondakin metalikoak. Denetari dau, ikusten duzuenez, dana metalikoa dauze alambradak, zera tendedoreak edo, bueno, denetarik, baldak, edo zingazen metalikoak. Urrungoan, dekuz elektrotresna handiek, neberak, lavadorak eta olako gauzek, handiek. Dekuz ja aridoa deitzen dizena, eskombroak, sanitarioak eta olako gauzek, honek ezin direz itxik kalean. Mankomuniak olako gauzek ez dauz batzean, honak arri behar direz. Amiguz plastikoak, envoltorio handiek, plastikozko tresna handiek, honek ez direz ontziek, belegire, osea, belegire bota behar dizenak ez. Honek direz plastikoak baina handiek. Ezin dizena bota kontenedore belegire. Eta azkenengoz, hemen deku errefusa, beste naztautetan zau beste ondakin guztiek, edo zein gauze, bereiztu ezin dizena, ona bota behar direz. Eta azkenekoa, hau, dekuz podak, txetan egiten direzen podak, hau erabiltzen da, gero txikitu egiten da eta erabiltzen da konpostiteko. Eta gero, ja, amaitzeko, dekuz hemen beste edukiontzi batzuk, papera eta kartoia, honek azule, etxeko elektrotresna txiki ebe bai, honek hemen dauze musika aparatuek, bueno, eta trasteak. Eta azkenik, hemen informatikan ondakin pantailak eta ordenagailuek eta alako gauzek. Hemen ikusi duzuenez, direz ondainak ezin dizena bota edukiontzitara. Berezitasuna gaitik, arriskutsua dizelako, handiegia dizelako, eta askotan honek ondakinak agertzen direz edozein bazterretan, eta bueno, jakinda, hau, instalazio hau, egunero zabalik dauela, bai zapatu eta domekatan be, aukera deko hau erabiltzeko eta apurtxu bete arratea garbi hau ekuiteko.